Eta milizianuen edo gudarizen movimentorik ikusten zenituen edo? Batzuk etorri gaininen Durangora bizitzen, bai. Noz etorri zinen? Zer urte zan, gaina, 30? 36. Gerri, suertau da handik hile pare batera do, aitik eta mamartu ebien batzuk izan kargue. Kontauzuk apurtxo bat hori? Nire gauza asko bat sortu gogoratzen, baina, gero milizianuek eta, eibar Gipuzkoak eta ebako dute jente gazti eta, jente barri esetzen da, gaztien kontuek. Amazi urtekin, bueno. Da, gero llego zan paskuek, da horro minonik zan erremerzia. Katia, deu baserri bat. Zera, kurbia. Bai, Erdila, bai, trasola. Da, jue ginen, Gipuzkoarrak esaten doni, bai, elgetako ezien. Iñaki, bat eta hori debako esan. Da beste bat, Leterio, eket. Da, horren adeket txiste moduko bat. Da, horrak mutilok, ebisen intendentzian, kamioiekaz. Da, ekartu ziren gura mari, urune, topotabien lekutik. Da, eurek etorten ziren gero, gabien, morokilek jotzien amak eta morokilek jaten. Morokilek ez nire jaten. Da, gure gozu eskribidu ez dakitea sartzeko moduko zan. Hori Emeterio, zan Bergarakoa. Egun baten etorri ziren, egun guztietako moduen ziren da barreka eta zepatzen da Emeterio eta gerro ikusi gornak eta zer ikusi zu bata. Bilbon atxuri nionantza datozela, zozegatik pasu zarratu ziren deurek geldik. Da, ikusi abien neskarazte bat, plazako zestu ekaz. Da, trenak eskape hori utzen, postikaka kaminu. Da, nera etxien deula, hori nesgeri aia izan gure etxera. Eta nire, pulsizien, lejarreta, hormakikuek. Arriandiko lejarretatarra? Arriandiko lejarretatarra? Lejarreta, bai. Azken nien eskondutak hau abien. Mari lejarreta, da bezie, Emeterio, ez dakit. Besti izan euren guk Diamon esaten guntzen, berak idelia ben zera, autobuse, zan Diamon. Diamon esaten guntzen, hori zan, oine atzaraldu kontuek. Iziar herri bat azunekoe, deban? Aizpurua. Aizpurua. Hor zen familiako zan. Aixe arduretzen zan, gu hartu, ebakasi nuen, nora jungi izan erueteko.